Naiz irratian, bigarren kafea. Pasa zaigu dagoeneko egungarren saioaren ospakizunaren ajea. Itzuli gara atzo Donostiara egindako txangotik eta prest gara gaurko saioari hasiera emateko. Bai, ikusi nuenik Donostiako Naizeko Zurriolako estudiora gerturatu zinetela eta nik enuen deirik jaso. Ez? Eske mezua utzi genizun seinalaren ondoren. Gaixua ezaten. Kaixo Jana. Goiuri? Eta Inigo, ja. Gara. Aupa! Ez, esan nahi genizun, ikusi genula zure antzerkia horrekoan, eta pila bat gustatu zitzaigula. Baina pilo bat, eta negar pixkatin genula. Pixkat edo puskat. Mozinatin ginen. Bai, eta oso ondo egintzen duen zure papera. Eta superarro sentitzegia, guri lankida zehala, eta horren ginen antzerkian zikusten, eta super ondo intzen nula. Bai, eta eskerrik asko, talde guztia jolako antzerki politiak egitagatik. Gora zuek! Agur! Agur! Ze polilla! Ni orain unkituko naiz eta nerrez, hasiko naiz akaso. Bueno, eta orain serio jarriko lea, ze kontatzen zuten Donostitik. Ba, naiz eraberritua aurkeztu ziguten, oraindik norbaitu hartu ez bada, tuku-trum, plash, naiz.eusen sartu zeharo eradatu baita. Mamia ekarri nahi izan dute erdigunera. Mamia! Bai, mamma mia! Lotura goiurik indu, por si acaso. How can I resist you? Mamma mia, does it show again? Mama, just how much I missed you. Ziur eungarren saioko ajea pasa zaizuela. Bai, noski? Eta etxeko lanak eginda etorri gara. Bueno, ba, hasi. Ba, a ber, Maradona hiltzen atzo. Bere lagun Fidel Castro hiltzen egun berdinean. Lehenengo aldiz historian, Argentinarrek minutuko isirunea egin dute. And the second coffee team wishes a happy birthday to the one and only, the queen of rock and roll, one of the best-selling recording artists of all time, 12-time Grammy Award winner, the one... A ber, zertan aizea? Ez que gaur Tina Turner handiaren urte betetzeguna da, eta oso fana naiz, eta euskera zoriontzen badut ez dut ulertuko. Igual da belarri prest? Agian. Zu guzti duzu bigarren kafean zuten ari dela oraintxe Tina Turner? Aizu, ba, igual, Facebook, Twitter, Periscope edo Twitch bidez. Bazpade YouTube ez da zuzan. Vale, happy birthday Tina! Zorionak zuri! Rolling on the river. Say we're rolling on the river. Bueno. Ajearen jarraitzen du, Eta aurko egunez, 1952an, filma bat estreinatu zen oso famatua, Casablanca. Michael Curtisek zuzendu zuen eta Humphrey Bogart, Ingrid Bergman, Paul Henreid, Claude Rains, Conrad Bates, Sidney Greenstreet eta Peter Lorre aktoreak egon ziren bertan. Hazi oroitzapenak beti geratuko zaigu Paris. Inigo, zenbatetan bizikote zenituen horrelako agurrak. Goiuri hobe zerrenda ateratzen ez badugu. Hemen, zerrendak ateratzen hasten bagara. Ba, gauzat esango dizuet, Casablanca aipatu duzuela, bada horre pasarte oso mitikoa. Eta gaur entzun dugunean esan dugu, ostras, hau egungo ikuspegi batetik, genero ikuspegitik, ze kutrea dan. Horre esaten du, agazkin hori hartu eta ez pasoaz berarekin damutu egingo zara, ze berea zara, bere obra zara. Eta zizango da gutaz, eta
Meng, meng, Bai, meng. Bai. Zaigu bat ere gustatu. Beraz, egin duguna da remake bat. Hoi da. Bigarren kafeak 2008 urtean. Venga. Eta ni izango naiz Sam, Oh! piano Ados. jolea. Ados. Jo ezazu berriro, Sam. Vale. Hegazkina badoa. Erabakia zurea da. Ez diozu inorri ezer zor. Ez dakit zer egin. Erabakitzen duzuna erabakita, erabaki zuzena izango da. Erabaki zaila da. Lasai. Beti geratuko zaigu Paris. Eta horrela gehiago gustatzen zaigu. Bai, asko zer gehiago. Noski. Eta Paris aipatu dugula gaurko egunez hiltzen Bernardo Bertolucci, italiar idazle eta zinema zuzendaria. Azken tangoa Parisen edo Ultimo Tango en Paris edo Last Waltz in Paris firma zuzendu zuena. Bai, eta pelikula horretan bertan bortxak eta eszena gogor bat agertzen da. Eta horrek ere izan zuen bere polemika edo Bertoluccik gerora onartu zuen eszena hori egiteko modua ez zuela aurretik Maria Schneider aktorearekin adostu. Maradona, Bertolucci... Atzo emakumearekiko indarkeriaren aurkako eguna izan zen, eta gaur violentzia erabili zuten gizonetaz bete zaizkigu efemerideak. Eskerrak bestelako efemerideak ere baditugun gaurko egunez. Jaio zen Maialen Lujambio bertsolaria. Oh, zorionak Maialen. Bida, Maialen Lujanbiok eta Amaia Agirrek badute bertso bat gaiaren inguruan. Biak gaia kontatuko dizuet. Biak ertzainak dina, eta genero indarkeriarekiko deia jasotzen dute irratitik. Lekura iritsi eta konturatu dira lehengo astean ere leku beretik jaso zutela salaketa. Entzun. Amaia Agirre aurretik eta Maialen Lujambio ondoren. Segundu batez irauli leike, aste buruko eskema, berriro ere dei itxusi bat, berriz lehengoko problema. Gizonezkoa seguru dala, horrek sutzen dit barrena. Hiltzeraino jotzeko gai bada, gehien maitatzen duena. Hiltzeraino jotzeko gai bada, gehien maitatzen duena. Amaia Agirre entzun dugu eta orain Maialen Lujanbio erantzungo dio. Hori maitasun gaizki ulertua dezun ere arabera, gukatuaren taxaguaren jokuan parte gainera. Errotik heltzen ez bada, bortizkeria jarrera, odolusten den gizarte bati benda jartzen ari gera. Odolusten den gizarte bati bendak jartzen ari gera. Bertso ezin aproposagoa. Eta etxean jarraituko dugu gaurko egunez jaio zen Aizpea Goenaga, Gipuzkoar zinema zuzendari, idazle eta aktorea. Itziaratientza Bizkaitar aktorea ere gaurko egunez jaio zen? Eta egingo zuten lan elkarrekin, inoiz. Begira, telesail batean bat egin zuten, ez dakit elkarrekin batera egon ote ziren, baina 2 eta 1 telesailean. 2 eta 1? Bai, Ane Gabarain, Elena Irureta eta Jose Ramon Soroiz ziren protagonistak. Hoi ez alda patria. Ez neska, honen zuzendariak Eneko Lasagasti eta Carlos Zabala izan ziren. Soroiz, Irureta, Gabarain eta Eneko Lasagasti. Hoi ez altan jaun eta jabe. Ze kakanastea euskal fikzioarekin, Zango nuke. Baina fikzio guztiekin ez, Atzo ondarragoaken azkeneko atala ikusi nuen eta zalantza guztiak argitu zizkidaten. Uste dut hartuko dugula gero tartetxo bat, Koldo Almandozek egindako telesaiari buruz hitz egiteko.
Eta ostegunero bezala, Oianak astebururako arte eszenikoen agenda aurkeztuko digu. Bai, eta gaur Askoa Etxebarrieta La Pulga dantzaria elkarrezketatuko dugu. Wow. Sekulako saioa daukagu prest, hori ezin ukatu. Egunak atzean utzi eta bagoaz aurrera. Zer esango dizuegu? Egunero legez, gaurko eguna zein den, azaroak 26 ditu gaur, eta... Osteguna da! Zuekin, Oiana Maritorena! Arratxaleon! Gure izarra! Gure izarra zuzara! Goiuri ezaiza! Arratxaleon! Ojo, badugula dagoeneko gurekin ere prest. Ez dakite mikrofona irikitzeko denbora mango dion. Maria Romero Espiur! Kaixo! Bai? Entzuten da. Eta izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio, 102! Zenbaki polita da 102? Bai. Ez da izagatik. Eundabi? Bai. Badago pelikula Eundabi dalmatak. Horregatik izango da. Esan dagoa, izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio, gaur 102. programa dugula, 2. kafea, dena prest, eskerrik asko horri izategatik, bagoaz segituan arratsaleko 4:12 minutu naiz irratiaren sintonian gara, kafe hartu dugu 2., 3., 4., bagoaz atope, goruntz, edo beruntz, edo goruntz. Beti gorun. Esan dakoa, arratsaldeon eta ongitorri guztioi, noren urteak ziren gaur? Gaur, Maialen Lujanbio adibidez, edo Aizpeagoenaga. Itziar Atienza. Tina Turner. Tina Turner. Eske... Tina, Tina. Pixkatola programazteko. Tina Turner, jarriko duzu. Ezer baino lehen argitu dugu gaur Tina Turnerren urte betetzea dela. Ez dela bere eriotz edo jaiotz efemeridea. Hola, mesedez. Tina Turner oraindik bizirik dago. It's physical, only logical. You must try to ignore that it means more than that. What's love got to do with it? What's love but a second-hand emotion? What's love got to do with it? Who needs a heart when Mila 1989ko azaroaren 26an Tennessee Brownsvilleen jaio zen Anna Mabulok, Tina Turner bezala ezagutu dugun abeslari, konposatzaile, dantzari, aktore, koreografo, denetarik dauka berak, eta kontak egiten baditugu, 81 urte ditu, oraindik bikainda Tina Turner, baina goiuri, kantu honekin, Kaigorekin eginako kantu honekin sortu diralako zalantzak Tina Turnerren bizitze egoerari buruz? Nik hemendik esan nahi diet, YouTubeko Kaigo eta Tina Turnerren bideoklip honetan komentatu duten pertsonei, Tina Turner bizirik dagoela ze ikusi ditu. Edo iruzkin esanez, bizirik balego, bertsio hau asko gustatuko litzaioke. Eta nola bizirik balego, Tina Turner bizirik dago? Mesedez. there's a phrase that fits. What's Love Got to Do with It, Kaigorekin eginako bertsio hau, aurten kaleratutakoa da. What's love got to do?
Eta aurten abestutako izango da. Ba, ez dakit. Bersioa aski disberdina da, ez? Esan Bai, dut, bai, ez da beste abestiarekin remake bat egiteko modukoa. Ez. Ez dakit, egia esan Tina Turner oholtzetatik urrun zenbat aritu den, baina, bai, ahotsa Ondo dauka, ondo dauka, Bueno, eta diskaren, singlearen azala ikusten baduzu, 81 urte ditu Tina Turnerrek hori bizi, poza, indarra, edertasuna, flipatu itezu, Happy birthday, Tina! Goyuri is your white sister, too. Yay! Bueno, igual, sister baino, izango zinake, Granddaughter. Yeah. grandota ez da. Yes. Beno, maite duten tartean murgildu barko dugu. Zuen maite dutak pentsatu aldituzu, kuadrilla. Nik, bai. Zer dizut, gaur etxeko lanak indatorri gala. Hasi orduan. Nik maite dut pelukarik gabeko bizitza. Eta oianak parre egiten du, badakielako nire maite duta erlazionatuta dagoela bere azkeneko antzerki batekin. Ai, barkatu. Zein da antzerkian zehar behin eta berriz agertzen den abesti puska hori? Ja, hau ez da egiten, hau lehenago gal. Stars, ez, oian ez esan. Ez. In the sky. Cause the sky is Full of stars. Coldplay. Guk neska erabiligen aurretik. Ez dakit, baina sopitia da. Jarri. Bueno, ni kontatzen. Sarreran aipatu deu, bromatxo bezala, baina, bueno, igual norbait ez da ohartu. Oian, parte hartzen du, utzi zuen mezua seinalaren ondoren antzerkian. Eta da antzerki bat oso polita, ikusteko aukera izan genuna aurreko astean. Eta, bueno, kontatu gero pixkat, ez da? Lau emakumeren istorioak, bizi dituzten arazoei ez dakite aurre egiten edo ez dira trebitzen eta nahiago dute gertatzen zaien hori erantzugailu automatiko batean kontatzea. Eta antzerki horretan badago pertsonaia bat, pelukak erabiltzen dituena eta pelukak kendu eta jarri biltzen dena. Eta, bueno, badago momentu bat, ez dut spoilerrik egin nahi, orduan, badago momentu bat pelukak kentzen duna, eta nik maite dut sentsazio hori, maite dut peluka gabeko bizitza. Nik maite dut mezuek nahi gabe, objektuek nahi gabe mezuak helarazten dizkigutenean. Eta adibidez, gaur goizean pasa zait, katilu bat hartzera joan eta denak zeuden txukun eta bazuen katilu bat estanpazioa dagoeneko galduta zuena. Baina estanpazio iaia desagertu hortan oraindik antzeman ziteken Donostia 2016. Eta pentsatu dut, hau mezu bat da. Hau desagertzear da islatu nahi duen proiektua bezalaxe. Eta pena pixka bat eman zidan bere garaian sumindu ninduen Donostia 2016ek, eta batez ere sumindu ninduen honen atzean erantzukizun politikoak zeudela, eta etzain niri gustatzen ekidistante izatea, baina uste dut hemen alderdi politiko zerrenda guztia hartuta ere denek bazutela euren arduraren zatia. Batzuk iritsi, besteak kendu, besteak iritsi da besteak kendu aurrekoena usatu edo deuseztatu behar, zoritxarraz gehiagiten gertatzen dena. Baina Donostia 2016ek ez dakit aldaketa bat suposatu beharrean eta kulturgiliontzat bizi esparru hobe bat sortu baino, esango nuke kontrakoa lortu zuela edo behintzat ez zuela bete beharreko funtzio hori bete. Eta gaur katilu hori ikusi dudanean, urte beranduago guztiz estampazia galduta desagertzear zegoen hortan, esan zardan bizitza.
Maiana, eta zer maite duta, prestatu alduzu? Bueno, ez neukan pentsatua hau, baino hau esango dut orain, sentitu detelako laxe. Begira, nik maite dut, antzeslamat prestatzen dezunean zalantza pila bat izaten dituzu, ez? Bai, pertsonaia ondo egiteko gai izango zen hau da bestia, Sky Full of Stars. Eta zalantza askoren barnean murgiltzen zea, norberak ere bere buruari ez exigentziak jartzen dizkio, ondo egin nahi hori, publikoaren gana iritsi nahi hori, eta urduritasun asko pasatzen dira emanaldiaren aurretik, segundu hoiek, minutu hoiek zoragarriak dira, baina aldi berean oso txarrak, ez dakit batzutan pentsatzen dugu, ez zergatik gustatzen ote zaigu hainbeste holtzara igotzea. Ez, aurretik pasatzen ditugun minutu horiek hain zea baldin badira, ez? Baina gero dana konpentsatzen da. Eta maite dut ikusten dezunean, egin dezun lan hori norbait iritsi zaiola. Norbait unkitu dala, batzuetan agian alaitasuna jaso du, beste batzutan egargura edo orduan jasotzen dituzunean mezu horiek eta are gehiago lagunen gandik edo hurbileko jendearen gandik, ze askotan hurbileko jendea dagoenean askoz ere urduriago jartzen gara, ez? Madrilen daukazu manaldi bat eta bueno, inork ez nago ezagutzen, lasaiago nago, baina benetan zure txiko jendea dagoenean, orduan bai jartzen zara benetan urduri, orduan iristen zaiola, jende horri iristen zaiola jakitea oso politia da. Orduan eskerrik asko. Idoia idatzi izan balu ere, luke zukien amaituko musika aldaketa aurretik hain perfektu, Bai. Ze artistak. Maite duten tarte hau amaitzeko, gaur gurekin saio hasieran izango dugun gure kolaboratzaileari eskatu beharko digu berea. Maria Romero Laspiur, lehen orkestu zaitugu, Arratsaldeon da ongi bigarren kafera. Arratsaldeon, Arratsaldeon. Eixo. Arratsaldeon. Ontxe Maria Romero Laspiur pintzen dago, ez? Lehen Meri pintzen zeban, onja helatu indutu. Ondo gertzen da. Ontxe nire maite duta pentsatzen negoan, zuei entzuten negoan bitartian. Eta justo gaur, negoala goze pila batekin, etorri da nire mutila gaur oporretan dago. Eta ekarri dezta sorpresa moduan, Baskarixa prest, ramen bat take away-ekua. Eta holako gauzak maite ditut pila. Ramena gainera pilo gorzegata. Orduan izan da pixkat bi gauza gozia eta ramena. Perfecto. Holako sorpresak oso politxa dira. Egunen batean egin behar dugu Euskal Herriko ramen onenen zerrenda bat. Nik ez ditut asko zaguntzen, Zer barketu? Zerbaitek ekarri nahi badit ramena lanera. Aizu, gauzat esango dizut. Zer txintxua! Lanera zuri ekarri dizutela ramena dagoeneko. Egia da. Zean kamotza duen. Egia da. Bai. Jarraitu. Ez hori musika ez dugu. Ez. Hemen Tolosako estudioan Tolosan ramena egiten dute. Bai. Eta oso ramen ona. Eramateko normalean ez dute egiten, gauza denak esan barritu egiten. Baina ni inigotzen zion nahi. Eta niri egiten didate. Ez da horrela. Niri izena ez dakite, baina badakite asko guztien aizela. Han pasatzetela bizitza erdia. Eta gaza esan gaizut, mila jatetxean jende gutxi zagutukute maiz igandea gau batean bakarri joaten dana txinora afaltzea. Eta orduan da, como bia, mutil... Gizajoa. Hau, bai. Orduan ba... hemen bakarri. Bai, elkar kariño puntu haukau. Eta bain pasaitzaidan, dei bat jaso, han faltzen ari nintzana, eta Richard bazan, eta negar ezaren nintzen, esan dute tipo, hau, igande batean dator, ona, ramena eta ardoko bat eskatzea faltzeko, deitzen diote, negarrez. Bai, pixkiadola. Baina ez, ondo, eninduten nola erotzat hartu, lertu zuten ondo dagoela negarren itiatola. Jakina. Eta guai, eta paritzu zizkiaten, zea batzuk, galletak, zorioneko galletak edo... Bai, gero, barruan sorpresatxoa mezutxoa izaten duten horiek, ez? Hori da. Eta mezua, gogoratzen. Orain txiburuzen ez gogoratzen, badaki publikazia egin nuela horren arira, eta jarri nuela baiago paritu date, eta bai. Bueno, pizka pelikulero,
Egun Bai, datoan. Eta horreko garatu dit, hemen Euskal Herrian grabatutako disko baten kantu bat, non esaten duen, beti joaten naiz, zorioneko gaieten bila, baina inoiz ez tozkate, aeroportuko tabernan. Eta abestia donostiar batek idatzi zuen, La vida te iba por caminos raros, Diego Basaiok, baina, ark bere diskoan publikatu aurretik, Kike Gonzálezek Aberi Redención diskoan publikatu zuen, viniloan dago disko hau, analogikoan dago grabatuta, Amasako Izeta Estudio zaharrean, dagoenek urteak zeramatzan itxita, elkarreko mai analogikoa bertara eramantzuten, Iñaki Jarena naparra egontzen horre produkzio laguntzaile, eta disko hortan Carlos Arantzegi, euskal baterista honenetakoa den horrek, grabatu zituen bateriak, Jakob Regilon eta Javi Pedrirarekin batera, eta Kiko Gonzaleterak gainontzeko. Baina besti hau, xelebrea da, bai. Siempre hay algún bar que se llama Las Vegas, en alguna parte, y siempre hay algún trozo averiado del día que no puedes borrar, pero te gustaría. Enzo. Siempre voy al bar del aeropuerto cuando quiero ponerme triste, y siempre pido y nunca tienen aquellas galletitas de la suerte, mirando las estrellarse. Eta ramen eraman gaitu aeroportuko tabernaren atariraino, bertan zorte duen galletitak, edo ez da gitu oso ondo nola itzultzen diran, zorioneko galletak ez... Baina ez dira Ez dira zorionekoak, ez? Ja, sortea. Bai. Mezudun zortak. Ba, ez da esaten. Baina sortea, ja. Es mejor un cielo acostumbrado a defraudar. Salí polita, ¿eh? Fábricas de anhelos esparcidas en la noche. Y es mejor unos labios tristes que 100 aviones despegando. Y es mucho mejor mi vida si tú estás dentro. Ze polita. Polita bestia, Beno, zorioneko edo zorte honeko galleta hoiek nola esan marko genituzken argitzen dugun bitartean, eta horren zulek ere lagun dizabukezue noski, sare sozialen bitartez esan dizabukezue, aizue, nik uste dut hori horrela itzuli bar dela, edo modu zuzenena, edo jatorrena, txukunena, hau edo beste dela, aukera ere baduzue WhatsApp bitartez bidaltzeko. Bai, 688 725 444 telefonoa. Non idatzi duzu telefonoa, Goiuri? Ikasi egin du! Goiuri, ez da egia, nonbait idatzi duzu. Ikasi egin du! Benetan? Ez. Hau zan, hau dia, baina hori izango da, hau sartzea. Baina ondo esan dut. Oso ondo esan duzu. 688 telefonoan zuen mezuak, bai WhatsApp bitartez, bai SMS bitartez, helarazteko aukera baduzu, akaso jarri ezaiek gure entzulei hemen, hola, gogoratuko dira, 688 ingo duzuzu Goiuri, esku batekin abilemen. Iten nahi zinala. Bai, baina konturatu nahiz, ataskatu xamar. Enbilera. Hainbeste gauza batea. 688 725 Lau, zortzi, lau. lau. Zuere azkartu daz, ez pentsa? Ui. Jarri dut. Lortu duzu? Hor dago. Ikusten da? Bai, baina oen publikatzen publikatzen aukera ere badauka, hori streaming bitartz jarraitzen gaituzten entzako, ez gara ben erotuko, etxean zareten ontzako, 688 725 5 Oso ondo, Goiuri! Telefonoan aukera baduzue, eta gaur, Maria Romero Laspiurrek gauz asko ditu kontatzeko, baina Maria Romero Laspiurrek ere badauka musika gusto oso ona, gusto ona du orokorrean, eta kantuarekin, Men Dragsekin, abiatuko gara, Rigoberta Bandinirekin. No tenía ganas de saltar una vez. Beno, ez da git, kontatuko dugu Maria gaia aukeratzerakoan izan genuen gaizki ulertua? Bai. Maria Bai, Romero venga. Laspiurrek
bidaltzen du astean zehar, aizue, aste hontarako pentsatu dut, hau eta beste da, pentsatzen nun arteak modan duen islada edo modak arte hartu eta horren inguruan egiten dituen gauzak eta adibidez, Zarak egin zuen Txillidaren obra batzukin, ez dakiz zer, eta nik nire artean pentsatzen nun, baina Bigarren kafean ez dugu Zarak eginako zerbait aipatuko horla, ez, artea eta beti ez, moda jasangarrian inguruan, diseinatzaileen eskubidekin gabiltza, eta zaino nahizu Maria, baino, beste adiratzuk balima daude, ondo, baino, Zara, eta noski, niri enintzen Maria ulertzen ari, eta Maria ofenditu egintzen. A ver, pixka grazia inzestan. Azkenean nahi pixka nazi xau gauza hauekin, eta justo izan zen, pinera ban adibide moduan, porque oso famosoa izan zen, kaso bat izan zalako, eta baina pixka itxeko dialogo bat, kritika bat, eta denon artean, zer pentsamendu gekagun gauza hauei buruz. Pixkat horretan. Baina justo Asensiok esan zeban, zelan Zara, Txillida, Zara, Txillida. Eta kriston grazia izan pentsatzen, ni negoela superzentrauta hori ez? Bai, en plan, zerbait ona basan moduan. A ber, txarra, bezez da. Ona, bezez da. Bakoitza, beren pentsamenduak edo kritikak eukial ditzu, baina, bueno, ni ez naiz justiz a favor olako gauzetaz. Ez, eta guk ez diogu entzuleari esango Zaran arroparik ez erosteko, Hori da, kontraberriz gau. Hori bai, erosten bali maduzue, guk kaferik ez dizue baterako. Hori, bakoitzak eitzian edagoena. Bakoitza daka, beran buruan, beran gauza. Baina hori, justo ni partidaria guztiz ez naiz gauza hauetaz. Baina, bueno, zan pixka da denen artean, zer pentsatzen genuen, dialogo bat zabaltzeko, eta pixkat, ez da gauza bakarra, ez da kasu bakarra, ze Zarakin ditu kolaborazioak artista desberdinekin. Bueno, kolaborazioak kamisetak edo artista desberdinen marrazki edo pinturekin edo eta bar. Baina justo hau udan atera zan, eta izan zan bastante polemikua, ze segiduan gaztauziran kamisetak, izan zan boom bat moduan superventas, eta, bueno, niri bastante, ez dakit, hotz utziz estan. Orduan, ez dakit. Hori ere gertatu izan. Hainbat musikarien izen eta estampazioen gaiarekin, esan nahi dute, ez dakit, De Juren kamiseta bat oso modan jarri zan, bestea punk talde britaniar... De Ramonesen. Eta ikusten zenun, oso jende gaztea de Ramonesen kamiseta jantzita, zalantza hundia egin behartzen nun, ez? Benetan, de Ramones tali izango da inor hemen, ezagutuko dituzte de Ramones, akaso gurasoen gatik eta ez, baina, ez dakit ba, eta artearekin, bueno, ez dakit antziko. Bai, adibidez, Warholen kamisetak edo baskiatenak, eta asko atera dira, bai Zara, Uniqlo, olako kadena handiek atera dituzte kamisetak beraien marrazkiekin edo beraien artelanekin. Eta, bueno, ni ez nau guztiz kontra. Azkenean, bueno, egongo da publikoa olako gauzak erosteko, dana moduan. Baina niri pixka hotzuzten deste olako gauzak. Azkenean nik uste dut kentzen detzela esentzia lanari. Baina, bueno, nik uste dut opinitxo desberdinak egongo diaz dela eta bakoitzak beran gauza pentsagoa lauela beran buruan. Nik badaukat arroparen bat artelanetan oinarritutakoa. Bai? Bai. Zeina? La nuit etualen pajarita badaukat. Superpolita, Lipatu itezu ze polita. Baina, ez dakit, igual Maria Romero Laspirrek ez dit ontzaten. Nik dana ontzaten batean dut. Bakoitzak hori, nik uste dut hori, eta Txillidana bai, jendiari benetan gustatzen baldin bajako kamisetak, superrondo ikusten dut, zuri gustatzen bajatzu, erosi. Baina niri pixkat, ez dakit, fribolua iruditzen jata, ez dakit zeba. Badekiz, Txillidalekun kontzertua dago? Bai. Bai? Bai? Badago? Zeinena? Badalakizu zeinena den? Nik bai. Bai, zuko jana badakizu nor jotzen den Txillidalekun? Zestet uste lehen komentatu duguna denik, Pentsa, gurean izan zen, berai, gaur bi artiste jotzen dute, bi proiektuk. Bat, gurean izan zen akustikoan,
eta utzi zigun, bilatzen, saiatzen ari naizen kantu eder. Baina ez da egin non daukagun, hemen dago, eta entzongo dugu. Nola bait, nola bait. Ui, keep watching, Instagrametik ari naiz botatzen eta... Atxona! Ez dauka publikaturik musikarik oraindik Idoia Asurmendik, baina oso artista gomendagarria da. Gurean izan zen eta pianoan, gure estudioko piano afinatu berrian, hau utzi zigun. Hutsune batek irensten gaitu, ekaitzik handienak bailitzan. Ta gaur gure txikitik, gure izanetik, ta ezinetik, ardezagun atxeden aurki utxetan. Arditzagun aurki utxak, ta zordezagun. Esango nuke, abuztuan gertatu beharreko kontzertua zela hau eta eguraldi txarragatik atzeratu zutela, abuztu amaieran. Ez? Asko egon ziren, abuztuan izan martzien Beraztiko jaiekin bat egin zuen. Abuztuarek 8. Beraztiko jaiek ez dira abuztu gaerane. Ja, naztu naiz ni. Aulkiokoa bihurtzeko zuen Eta Idoia Asurmendirekin batera izango dira musikari handiak noski, talde ederra duelako, okerrez panaiz, hortxe Andoni García Matxin izango da gitarra eta mandolinetan, hortxe Joanes Ederra kontrabajoarekin, Uriol Floresen baterian, ez da? Edo nazten ari niz. Nazten nabil? Bai, Uriol zen, baina Urioloren lagarrita ez da egitzen jarriko den baterian. Uriol, askolta. Eta Idoia Asurmendirekin batera gaur kontzertan izango dugun bestea, datorren asteazkenean gurekin akustikoan disko tzarrau orkesten izango den Iker Lauro eta beste urtaroak. Eta urtaroen artean, Udaberria azken diskoa eta kantu tzarrau. Non dago zulertzeko. Beraz gaur Maria Romero Laspiurrengana itzulita, artea, txigida eta musika uztartu eta gozatzeko aukera badago, baina berritxar bat dugu arratsaldeko 7 hasiko den kontzertu hortarako, ez da sarrerarik geratzen, beraz, sentitzen dugu, gozatu Spotify. Edo, gure Instagramean sartuko bazinate, hortxe aurkituko duzu Idoia Asurmendik pianoan egindako kantua, orain digoz, sarean tajoz entzungai dagoen kantu bakarrenetako, esango nuke. Daukau esklusiba. Bai, eta bere akustikotik beste kantu ederren bat ere badugu, diskoak kaleratzen duenean orduan publikatuko du. Ez du spoileatu nahi. Iskutatuta. Baina modak artean duen eragina edo modak artea bereganatzeko duen joera horrekin ari gara Maria Romero Laspiurrekin. Eta hor adibide ugari agertzen dira. Habitu gara txigidatik eta horrek urrundu gaitu hemen batera eta bestera, Maria. Baina ez da bakarra. Hori izan zan kasu bat polemikoa izan zana, Esate zorionez edo zoritxarrez, ez dela bakarra. Ze ez daukagu oraindik gure posizioa garbi. Ez da bai da azteko moduan izango gara laizter. Bai. A ber, hau izan zalako kaso polemiko bat eta gustatzen jatalako beti horrelako zerbait ateratzea pixka danon artean, pixka dialogoa zabaltzeko, ze bestela da nire txapa denbora zuan, eta ondo dau, baina, holanetan esaten dago gure ideiak edo gure opinitxuak. Hori, ez dakizuek eukiko duzuen norbaiten kamiseta edo ez, roparen bat, estampatu batekin artistaren batena, ez? Lotxa baten dit esatea. Bai, goiuri, venga. Ni izan naiz.
Gaztetxo horietako bat. De Ramones Eroso erabiltzen. De Ramones Ah, etarekin. Eta zergatik zenuen gurasoen eragina edo moda antzeolako? Ez, modan zeolako. Benetan, ez dizu pegatzen ba. Ja, baina oso gaiztean itzak. a ber, nik konfesiño bat inbiote, nik bai eukita dakat de Ramonesen kamiseta. Ba, nik ez. Hau, serio, Oparituz estaten baten, eta pila bat rotzen jatan, gainera zan rosa, eta horrekan punta. Rosa zan, zuria bai. Benetan, igual erian modokoa zan. Gordetzen dituzue? Ba, ez dakit dundagoan. Igual aurre espetatu berdina jauzi zituen biak. Arkatu baino esan behar nuen, bestelako arapiatuko zitzaidan hor barruan! Desenkusaka mila historio, aitzakiari ezura dario. Eta orain badaukat beste bat baita. Bai? Izaroren delirio zen kamiseta. Baina hori artistak berak saldua. Bai, Merchandising hori gustatzen zaigu. hori gustatzen zaigu. Musikoak ez ditu egin izarok, ez da? Eskerrak bestela! Izu hemen, Ramones gora eta Ramones berari garela. Eta barkatu, baina kuriosidadak ez zizuen eraman kamisetan jartzen zuen hori bilatu eta entzutera edo Gerora. gerora. Nik entzuten neban, de Ramones. Ah, Nire bai. txian entzuten zelako. Nire gurasoak entzuten zutelako. Baina, bueno, Nera ez. arrozak ziren kamiseta normalian, beltzak izaten ziren. Bai. Bueno, tira, jarraituko dugu adibidea bek aztertzen. Esatenako, Andy Warholera aipatu dugu lehen, eta Bai. inguran ere ikusi ditugu kasu asko. Baina, gehiago ere badira, Maria. Bai, azkenean beti moda eta artean, juntauta egon dira, ez, konexioan egon dira. Eta alde batez, moda da kulturaren islapena, ez? Ikusi dugu, Ramonesen kamisetekin. Eta aliberean artea da kulturaren parte. Orduan beti egon dira lotuta. Artean, lehen ez eguazen argazkisak. Orduan, zelan dakigu zelan jasten zuten 1700 garren urtean, artelanetan fijatzen balin bagara, bertan ikusten dira janskerak. Orduan, modaren historia bebai, basau da asko artelanetan. Eta artelanetan islatzen ziren erropetan. Hori alde batetik. Gero bestaletik, bebai badaude pila bat artista, moda ilustrazioak egiten dituztenak. Adibidez, Andy Warhol bera, beran hasieretan moda ilustratzailea zen, eta revista desberdinetan egiten zaban lan, ilustrazioak egiten, adibidez Vogue revistan. Ez dakit ezagutzen dituzuen beran lehenengo lanak. Oraintxe jarriko Hori da, dugu. Baina bera hasi zen moda ilustratzaile moduan, eta gero, sartu zen gero eta gehiago arte munduan, eta beran artelanak, gaur ezagutzen ditugun artelanak hasi zen sortzen. Hau dira Andy Warholenak. Bai. Bai. Eta, badaude, pila bat, gaur egun bebai, pila bat ilustratzaile modaren gaia lantzen dutenak. Adibidez, Rosie McGuinness, Laura Gulshani, Amelie Herrant, Kelly, pila bat, Kelly Beeman, ez dakit ipina litzugun, bebai ikusteko jendiak. Eta adibidez, bebai bazegoan hemen Espainia mailan oso famatu egin zana, Justo Barcelona eta Jordi Lavandaren ilustrazioak. Nik beti urtero eskolara itzultzeko erosten dituen Jordi Lavandan agenda eta kuadernak. Bai, eske garai baten gure garaian ikuste dugu Juri gu txikisa ginenean. Bai. Oso modan zegoazen Jordi Lavandaren gauzak. Bida, iga ikusten Rosie McGuinnesen... Bai, niri hau pila gortze jata. Bida, ze politak.
gustatzen jata asko, azkenean da nahiko simplea, margotzen, osea, trasoak oso simpleak dira, eta koloreak, betia kolore, bueno, hori, planoak, como primarixuak, eta hori dana, eta nik uste dut, simpletasunean dakala gusto bat oso berezia. Eta bere marrazkia, beren arpegiak eta hori dana bai pila gortza jataz. Aipatu ez du beste bat, Amelie Gegart hori, eta estilo, bueno, ez ditu agian trazoak hain markatua, baino sutiltasun hortan ere badu zerbait, Bai, antzekotasun pixka dakate, bisek. Osa, ni nahiago dut olako marrazkiak oso konpatuak diruna baino. Ai, bida, Amelie, ze polita. Bai, hauek oso politxa dira, bai. Bai, gogoratzen ez dakit Modiglian iren arpegiretara batzuk, eta beste Brancusiren marrazkieri, bai, beste batzuk, ez dakit ezagutzen dituzuten, baina, bai, bakate hor kutsu hori. Eta hori, eta Jordi Lavanda izan zen 2000 urtean Espainia mailan holan bumba eman zebana eta toki guztietan zegoan. Bueno, ontsen bai, Woody Allenen pelikulan beran ilustrazioak, bai, berak egin du. Ondela espaldi zegoela pixka desapareciduta eta de repente kartelein zeban. Eta, bai, eta garai hortan bai, hori, Jordi Lavandak egiten zituen bai, Kusto Dalmauen kamisetak. Kusto Barcelona, gogoratzen zarete marka? Bai. Ba, 2000 urtean bai, oso modan jarri zen bere marka, Oten, Operación Triunfo bai, beran erropera ematen zuten, eta jo, ni gogoratzen nahi, momentu horretan egon zela bai, super modan kusto. Ontsen igual ez da inbeste ikusten, beran erropa, baina garai hartan bai, ba hori, ilustrazio hauekin eta oso modan jarri zen marka bat izan zen. Eta hori, eta bueno, pixkat, modaren garaian, beti egon da konexio hau artea eta modaren artean, arteko garaian, adibidez, aurreko egunean Belle Époque eta hori dana egon ginela berba ditzen, bai, klimen lanetan argi ikusten da modan zekan inspirazioa. Beran erropak, kuadroetan agertzen diren erropak, estampatuak, oso presente dago moda beran lanean, ere. Eta beste aldera begira, zeuden bai diseinatzaile askok modan ikusten artean ikusten zutena inspirazioa. Holan garrantzitsuenetarikoa izan zen Elsa Schiaparelli, ez dakit ezagutzen duzue, Schiaparelli diseinatzailea, 20. hamarkadan hasi zen bera Parisen lanean, eta beti, arte munduarekin konexio handia izan zuen hasieratik, artista ezberdinekin oso harreman ona zeukan, eta, beran lanean bai, garrantzi asko zekan ideiak, kontzeptuak. Igual momentu ordura arte edo, ez zegoan ez zioten hain importantzia emoten gaiari edo diseinatzaile baizik, eta igual konstrukzioari edo modari, moda simple. Eta garai hontan, honek, hasi zen kontzeptu bat emoten erropa bakoitzari. Eta estanpatuetan bai ikusi alda, estanpatu bakoitza dakan zentzua, garrantzia, erropa edo soinekoetan islatzen dena. Oso korronte batekin oso harreman estu aukizuen, izan zela surrealismoa, eta beran erropa, estanpatu desberdina sortu zituen korronte honekin erlazionatuta, eta baita ere egin zuen Salvador Dalirekin kolekzio bat eta kolaborazio batzuk, artelan batzuk, Daliren artelan batzutan beran erropa agertzen zen eta alrebez. Eta, behiratzen baldin badozue interneten agertuko dira pila bat gauza honi buruz, eta, nire ustez, igual da diseinatzailerik holan garrantzitsuenetarikoa 20. mendekoa. Eta gaur egun bai jarraitzen dau firmak lanean, azkenengo kolekzioak surrealismoarekin bai, gino bat daka, ikusten baldin badozue azkenengo kolekzioaren irudiak bai, begietan betaurreko batzuk, ez dakit, holan gauza surrealistak sartzen ditu beran
pasareletan. Eta, bueno, hori, eta hau izan da holan pixka garrantzitsuena, baina badaude artista diseinatzaile eta artista kolaborazio asko. Adibidez, Yves Saint Laurentek, bebai, Yves Saint Laurent, danok ezagutzen dugu. Yves Saint Laurentek atera zeban 60. hamarkadan, kolekzio bat izan zena oso famatua, Mondrianen kuadroetan, basauta edo. Eta hau bai nahiko booma izan zen garaian, baina nik uste dut ez dela berdina hau egitea edo hartzea artista baten irudi bat eta kamiseta batera pasatzera. Eta nik uste dut, azkenean konstrukzio honetan, soinekoen, adibidez, bertan, Mondrianen, Yves Saint Laurenten soinekoetan, soinekoen konstrukzioa bebaita zerikusia dauka artelanekin. Pixka da batura bat. Hartzen dau Mondrianen kontzeptua, baina pasatzen dau modara kontzeptu hori geldiok, mantenduz. Eta badago reinterpretazio puntu bat ere horrez. Hori da. Eta, bueno, eta nik uste dut interesgarria dela, eta Yves Saint Laurentek artista ezberdinen lanetan inspiratu da askotan benan diseinuak egiteko. Gaur egun ere adibidez, ez dakite holan oso modan dagoen beste diseinatzaileren bat ezagutzen dozuten artearen mundua oso presente daukana. Igual Goiuri jakingo dago gehiago. Nik zurek ideia ikusi dut, ez zinet esan. Ja, bai. Eta ze ikusi zua. Jakemos? Ezagutzen dozute Jakemos? Bai. Nei asko gustatzen zait. Bai, Jakemusak bai oso presente dauka artearen mundua beran lanetan. Bai. Bai, eta igartzen da, beran pasarela guztiak eta beran kolekzio guztiak beti da gino bat beste artisten artelanei. Matisseri, Picassori, bebai arkitektura modernistari, eta pila bat igartzen da, islatzen da beran lanean hori artearen inspirazioa. Gero oso famatua izan zen beste kolaborazio bat, eta Guggenheim Museoan erakusketa bat egin zutena, Murakami eta Louis Vuittonen kolaborazioa izan zen. Ez dakit juntzineten ikustera erakusketa hau? Ba ez. Nidez. Baino ez bakarrik erakusketa ez da, intzituzten boltxok baita. Logoa berri interpretatu zuen Murakamik, Vuittonen. Hori da. Bai, eta, nahiko kolekzio handia sortu zuen. Eta gainera, egondia saltzen poltsa horrek, oindala 5 urte erarte. Eta erakusketa uste dut izan zela 2009 urtean. Orduan, mantendu izan den kolekzio bat izan da. Baina momentu horretan, Guggenheim Museoan erakusketa guzti bat onergi enfokatzia, nik uste dut izan zela bastante potentia. Neri pertsonalki oso zetarrak iruditzen jataz. Baina, Nei etzait. Hori ere ez, eta poltsuak ere ez. Neri Murakamiren gainera artea, iruditzen jata pop, klaro, daka pop, japoniar komiki kulturaren kutsu oso handia, eta, neri pertsonalki ez jata asko gustatzen, baina, hor ikusi dela bai oso garbi artea eta modaren eskontza bat, ez? Oso garbi ikusi dela. Eta, azkenean, daude pila bat adibide moteko, porque mundu honetan askotan egin diren kolaborazioak izan dira. Baina, ontsen enfokauko nahi pixka gehiago, kamiseteri. Ja txik dara huelta emonda. Eta, askotan ikusi dira kolaborazioa markekin eta artistekin. Adibidez, Kate Haring ezagutzen da zute? Kate Haring. Ez? Nik ez da. Bera izan zen, artista bat, 80. hamarkadakoa Nueva Yorken, kale artearekin oso lotuta zegoen artista bat. Bera marrazkia dira tipo monigoteak, holan... Bihotzana. Hori da, komikiarekin oso harreman handia dakaten marrazki batzuk. Holan monigote batzuk pertsonita batzuk, holan oso simpleak linea bateko marrazkiak, kolorinetakuak.
Bai, ikusten baldin baduzue, dano dakizue zein dan, zehazko ikusi da. Entzuleek ikusteko. Bai, eta bueno, eta beran artearekin asko egin dira kamisetak, erropak, eta bar. Baina nik ez dut hain txarto ikusten. Bueno, txarto ala ondo, hori ja bakoitzaren gauzia. Baina niri, bueno, iruditzen jata pixka zentzu gehiago dakala. Azkenean, Keith Haring kale artista zan, berak bai, beran momentuan sortu zitsuan erropak beran estampatuekin, beran marrazkiekin, eta nik, bueno, uste dut bai, pentsauia dugula beti, horrelako bat ikusten dagoenean, artistak ze pentsauko zeban, beran lana, bera hilda urte batzu beran dugu, kamiseta baten agertzen balin bazan. Baina, ezin du jakin. Ja, baina gutxi gora bera bai. Osea, adibidez, Keith Haringek jainda zekan olako zerbait. Hoi da pixka Tina Turnerren abestia, Tina Turner. Kaiokela uste zuten hori bezala. Ze pentsatuko zuken. Bai, eta hori, osea, Keith Haringek honik hau lehen ostekan inda, ez? Eta bera hil baino lehen asko fomentau zeban erropa. Bueno, beste lienzo edo beste soporte bat moduan bihurtzia erropa, bera. Eta gainera, bera zida gaitxik hil zan, eta daka fundazio bat, orduan, beran artelanekin egiten diazen erropa, kamiseta eta gau guzti hauek, jasotzen duten diruarekin fundazioara juten da diru guzti hau. Orduan, bueno, pixka solidarizua bai bada erostia beran kamiseta bat. Osea, nire ustez ondo dau. Ondo dago txarko, hori. Bakoitza berana, baina bai. Osea, nik uste dut, hori, guai dagoela bai, diru guzti hau zerbaitera bideratu, hori da. Eta, bueno, Keith Haringnetik aparte, adibidez, bazkiaten marrazkiekin bebai kamiseta, erropa eta pila bat egin dira. Bai. Andy Warholen estampatuekin baita. Eta, bueno, olako artista poperoekin pila bat sortu dira, bai, bueno, pop artaren barruan edo street arten barruan egon diazen artista ezberdinekin pila bat kamiseta erropa egin dira. Baina, bueno, pixkat, nik uste dut eskura daola beti pop arta edo arte urbanoa kamiseta ikonikoekin. Azkenean, rapa bebai da arte urbanoarekin konexioa dakan korronte bat, eta rapean bebai beti egon da kamiseta estampatuen moda hori, ez? Ontsen bebai musika traparekin, traparen janskerak bebai garrantzi handia daka, eta logoekin, ikonikoa diren irudiekin bebai asko jolasten da, jaskera honetan. Eta pixkat hori, lotuta dau. Eta, bueno, ona Euskal Herrira etorriz, edo bueltatzen, justo oindala pare bat aste, egon zan Okela Sormen espazioaren barruan, Bilboko arte espazioa da, ez dakit ezagutzen duzuten, bertan inzuten dituzte erakusketa noiz behinka. Okela Sormen da espazioa dagoela San Francisco auzoan Bilbon, eta, bueno, lehen zan Okela denda bat, orduan horregaitxit ditzen da Okela Sormen espazioa. Eta eitzen dituzte erakusketan, noiz behinka. Eta ointzen, oindala bi aste, egin zuten erakusketa bat bi astekoa, non erakusten zuen beran lana Cosas de Jaleo, eta Ander Manerok. Cosas de Jaleo da marka bat, kamiseta marka bat, Mikel Ruiz Pejenauterena, eta, bueno, Mikel Ruiz Pejenaute bera da artista bat Zumarragakoa, berak, bueno, daka proiektu badala Cosas de Paranoia, eta Cosas de Paranoia hor barruan, sortu zuen beste proiektu bat zela Cosas de Jaleo. Eta bertan egiten ditu moda komplementu edo erropak, beran irudiekin eta irudi ikonografikoekin. Pixkat, nahaztuz beran artelana eta moda. Eta honekin bat, egin zuten nakusketa bat Okela Sormen espazioan,
Ander Manero da artista visual bat egiten duena performantza eta instalazioa, eta egondana asko moda munduan eta bideoklipen munduan lanean. Eta, bueno, pixkat bien artean sortu zuten erakusketa bat, non nazten da, artea, moda, Mikelen kamisetak, erropak, ikurriñak, ez dakit zelan espeko, ikurriñak. Ikurrak, ez dakit, interesgarria zen, ja pasau da, asteburu horretan bakarrik zen ikusteko momentua, eta ezin genuna jun, ezin genu zen ikusi, ze azkenean konfinamentu honekin pixka zaila da Bilbora jutia, ontxe bertan. Baina, bueno, beran lana interesgarria irutzen jata, refleksio bat egiteko hori moda eta artearen eskontza horrekin, ez? Eta nik uste dela, niri guztau izango jatan Mikeleri gaur elkarrizketatzia, baina berak ezin zeban, orduan, bueno, pena bat, baina, bueno, Mikeleko pizkan azten du bi munduen batuketa hau, eta, bueno, beran iritzia bebai ondo etorriko jakun bebai, txidan kamisetei buruz dialogatzeko. Gauza, saldu zidan, minutu gutxitan, txidan, bilduma, zarak edazun bilduma hori, baina nik ez zaten hori ikusi kaletik kamiseta horiekin? Nun daude kamiseta horiek? Igual Euskal Herrian ez hainbeste. Zeinek erosi? Igual Euskal Herrian ez hainbeste. Bueno, Bilbo inguru hori aipatu duzu, eta batematen aipatu dugu azokartean proiektua, baina martxan da, bide batez, azaroaren 23an, duela 3 egun hasi, eta abenduaren 19 bitartean, erakusketa proiektu hau ikusteko aukerera izango dute Bilbotarrek, eta Bilbora hurbiltzen dan edonork, baldin eta Bilbora hurbiltzeko eskubidea berreskuratzen badugu Bilbakoren batean. Erakusketa proiektu ederra eta artisten lana pixkat erakusgai jartzen duena Bilboko udal azoketan erabiltzen diren saltokietan. Alegia, nolabait esatearen merkatura joan eta fruta haragia arraiaz gain, argazki gintza, pintura eta arte orokorrean ere bertan topatzeko aukera badago, eta azokartean proiektu hortan beste hainbat artistari izango dira, Eriz Moreno, Federica Bau, Raquel Asensi, Adrián Castañeda, Letizia Gaspar eta Roberto Agirrezabala, Bilbao Arte Fundazioak aukeratu dituenak eta azokartean bertan izango direnak. Beraz, azokartean proiektu hau Bilbao Bizkaia Design Week.eus webgunean ere aurki dezake entzuleak, eta ez dakit aukerarik izango bagenu bertara horbiltzeko, arte egingo genioke gure saioan, baina oraingoz ezin dugu joan ez guk, eta ez da Maria Romero Laspiurre berak, beraz, pena bat. Bizkaitarren Bilbo edo Bilborekin kontaktuan diren herritako norbaitek horren inguruan hitz egin nahiko baligu, egingo genioke tartetxoa, egin barko diogu tartetxoa. Maria Romero Laspiur, arratsaleko 5 eta 2 minutu, agurtu egin barko zaitugu? Bai, bueno, urrengo astera arte. Pena maten dizu baiet. Pena maten dio, baina... Bueno, pentsatzen logu... Bai, inan izan dugu urrutitikan, ze gaur nahi junto losa da, baina, bueno, ondo, bai. Oso ondo, baina zuk baduzu zere gina eta guemen ari gara zu liatzen eta luzatzen. Bai. Bueno, eskerrik asko. Zuri, Maria Romero Laspiur. Mila esker. Agur. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Osteguna da, Oiana Maritorenarekin arte eszenikoei heldu behar diegu, bigarren kafean gara zuzenean, arratsaleko 5 eta 4 minutu Naiz irratiaren sintonian zara, eta baduzu zeregina, baldin eta aipatuko dugun agenda hontan,
gauzak gertatuko diren tokian bizi, edo arekin hola zuzenean lotuta balin badago zure Hori herria. esan behar nun, oian, abenga, hasi esaten gauzak, ikusi Bai. ezin ditugunak. Ja, hori egia da, Este- bai. Edo bestela Bueno. Google Maps iriki eta begiratu zure herriak zerkin egiten duen mugaz, batzutan ez bestekoak eramaten dituzu, Edo Eta- zokoren bat bilatzen duzu. Gure Hori da. Euskal Herria menditsu hontan batzutan mendi zarremanak badaude. Ui, Eh, hasiko gara. Ba, pixkat kontrabandisten garaiko Bai. kontuekin, ez da? Bueno. Estraperloan. Bai, ba ez dakit, Nafarroa garai eta Baxe Nafarroa ere elkartzen ziren ormendian zehar, eta bueno, Nafarroa etzen iparraldeko beste lurraldeekin ere bai, ez da? Baina horrela biliarko dugu. Bueno, ba, kultura kontsumitzeko baldin bada, ez? Mendi buelta, Bueno, kontzertu bai. eta buelta. Bai, hoi da. Mendi buelta, antzerki eta buelta. Mendi buelta, dantza ikuskizun Eta vuelta. eta buelta. Moltes més coses també. Un llapis d'Ikea, un pistatxo, oh yeah. Ba, egia esan asteburu honetarako ere gauza mordoa dago, eta nik sentsazio daukat azken aldian, obra berdinak direla, agian errepikatzen direnak. Ez dakit akaso obra berri asko sortzen nahi dan, baina bai ikusten da bira modukoak egiten ari direla ikuskizun asko. Seguraski batzuk ere atzeratutako emanaldiak izango dira, baina bai errepikatuak bezala izaten Barduntze dira. ondo, ze orain aipatuko dituzu igual lekeition. Hori da, Eta gero agian- ikusiko dugu Donosti. Hori da, bai, Eta- egia esan, hola, ikusten da mugimendu bat, eta gainera herri berdinak izaten dira agian gehiago antzezlan edo dantza ikuskizun gehiago kartzen dituztenak. Nik uste errepikatu iten direla hiriek. Mhm. Orduan Baina, egin behar bueno, dugu, sentsazioa. antzerkin edo kontzertuen edo dena delakoaren izenak apuntatu, Hori da. eta gero begiratu noiz Noiz, datu zen gure herrira. ingurura. Hori da. Eta WhatsAppa bezala double check. Hoxe, Check bat, check. Txek. bueno, basiko gea. Gaurko adibidez, justu ibiliko gea, baina bueno, 7 harri horrear ikuskizuna egongo da Santurtzin, eta ez dakit gogoratuko duzuen aspaldi Martxelo Rubio izan genuen hemen gonbidatu bezala, eta bertan kontatzen da, ba, ikastola edo eskola bateko atarian 7 pertsonek elkar topo egiten dute edo, jolasen bidez, pixka bat, ba, terrorismoaren ondoren geratutako elkarbizitzaren inguruko zantzuak eta holakoen inguruan aitzen dira. Eta horrez gain gaur ere Ondarrun 7:30 egongo da birritan bortxatua. Hori ere aipatu izan dugu eta beraiek ere bihar egongo dira Leioan arratsaldeko 7:00. Eta uste dut igandean ere badutela beste ikuskizun bat nahiko dituzte asteburu honetan birritan bortxatua. Eta bigarren Lanekoek. kafean egon ziren. Egon Egon ziren, Bai. eta horreko astean Tolosan ikusi genituen. Ah, bai. Bai. Ba, gauza bat, Ondarroko beko zini ez Bai. da Ondarraoaken agertzen dena. Ez que ondarragoaken Claro, ez. agertzen dara, ez da Ez zini da bat. zinea, hori da. Gero Ondarrabaken inguruan ere arituko gara, tartetxo batean amaitu da lau telesaietako lehen denboraldia. Diot lehen denboraldia badirelako bigarren askatzen ari direnak, Bai. eta egia da atzoko ikusita, inorri spoilerrik egin gabe, lekua balegokela Bai, bigarren daiteke. baterako. Hor Bai, bai. geratu dira trama ireki batzuk oraindik. Ez? Enago ados, eta gero ez da behidatuko dugu. Bale, Oh! ez da bai da, naiz irratian. Bueno, jarraitu ingo dugu, ez Bai, da? zoi. Bueno, bihar izango ditugu Etxarri Arana zen, Estok Erokoak, Mikel Martinez eta Patxo Teilleria, beraiekin aritu ginen, eta Leioan berriz Biz hitza, aukeran dantza konpainiaren pieza hizkuntzaren inguruan aritzen dena, eta horrez gain, Ermuan ere arratsaldeko 7:00 zaldi urdina ikusi ez dutenek, ba, aukera hau ere izango dute, eta Gorria, gero guk gonbidatu bezala La Pulga hemen izango dugu, ostiralean nengo da arratsaldeko 7:00 Sopelan, eta larun batean Kuartangon arratsaldeko 8:00. Eta horrez gain, beste hainbeste ditugu, adibidez Bihar eta Etzi, Sisiforen paperak egongo dira Bilbon, Arriaga Antzokian, joan den astean izan zuten Gasteizen estreinaldia, eta uste dut nahiko arrakastatsua izan zela, oso gustura aritu zirela, eta Bilbokoek, ba, aste honetan izango dute aukera. Horrez gain, larumaterako beste proposamen batzuk, 7 bat, gaiztoetan gaiztoenak, 7 Barakaldon, hauek Donostia saria jaso dute aurten, eta nahiko lan interesgarria da, komediatik bidaiatzen du, 7 pekatuen inguruan, emakumearen papera ere hor sartzen da, eta lan interesgarria da. Eta horrez gain, larun baterako ere prospektus bitae Gasteizen, arratsaldeko 7:00, eta Sagartu ikuskizunaren uste dut azken emanaldia dela, olaztin egingo dutena, eguerdiko ordu batean, Sagartuk dantza ikuskizuna da, Sagartu dantza, eta Sagarra da presentzia duen elementua, eta Ika teatroakek agurtzanek zuzendutako lana da.
Eta horrez gain, larumaterako ere beste bi aipamen, esnatu naiz ikuskizuna arratsaldeko 7etan egongo da Usurbilen, bakarrizketa bat da, Andoni Mutiloarena, eta transexualitatearen inguruan hitz egiten du, eta oso lan politia da, eta nik uste dut gaiak ematen duela hausnartzeko. Eta horrez gain, mintzalagun egitasmoaren barnean, kulturekintza bat antolatu dute kanpezun, arratsaldetan, Bal zeneko. 20 urte inguruko gazte bat, bere lokalean, eta euskararekiko duen harreman gatazkatsu horren inguruan arituko dira. Egia da aste honetan, euskararen egun datorren astean izanik, ekitaldi asko antolatu direla, eta ikusten dela, antzerki edo dantza asko eskaintzen dela garai honetan bertan. Eta iganderako bi proposamen, igandean ere zerbait proposatzeko, Eneba, 7etan arratsaldeko 7etan Berriozarren, eta goazen 7 estreinaldia ere egingo da. Dagoeneko sarrera guztiak agortuak dauzkate, baina sore asun ingo dute Azpeitin, eta, itxoen inbarko da, norbait egun nahi badu, beste lokumaten ikusi barko du. Eta azaroaren 29 igandean Donostian, Victoria Eugenia Antzokian, 7:30 Inui Illa egingo du Kukaik. Hau berritu egin dute, Mireia Gabilondok zuzendutako lana da, eta garai batean egindakoa da, 1985ean Sarrion Handiak ateratako liburua oinarri dauka, eta aurten liburuaren 25. urteurrena ospatzeko berriz ere eskaini egingo dute Inuia, 3 dantzari aldatu dituzte, eta orduan egokitzapen batzuk egin dituzte, eta nik uste dut nik bere garaian ikusitako lana da, oso politia da, oso sutila, oso sentsibilitate askorikin egindakoa, eta nik uste dut oso ederra dela, eta Sarrion Handiaren olerkiak ere horratzietik entzutea benetan gozagarria. Beraz, hor ere beste gonbite bat. Zenbat plan. Asko. Esan genuen, ja jendeak ezin du esan sekula santum? Ez da ezer. Iter etorri zen gaur? Ez. Ni haterren aurka, no? Bueno, haterra naiz. Meta-haterra. Haterra naiz. Meta-haterra. Hater berbi. Entzuten duzuen hau Pakoren Solea, edo Solea de Paco, Antonio Lizana saxofoilari eta abeslariaren kantua. Donostian izan genuen urtetan, musikenen ikasten, eta gerora nazioartean ere arrakastaz jantzi ditu bere doinuak, eta jazz eta flamenkoaren inguruan egiten duen fusio hori. Eta kantoa aukeratu dugu Oianak, gaurko bigarren kafeko kafeutxiko protagonista aurkez diezagun. Askoa Etxebarrieta, La Pulga. Dantzari gasteiztarra. Txikitatik izan du dantza alboan, 4 urterekin Gasteizko Sofia Abaitu Akademian baleteko eskolekin hasi zenetik. 5 urte zituela Jesus Guridi Musika Eskolako lehen dantza klasikoko ikasletako bat izan zen. Bertatik ateratako lehen belaunaldiko kide izanik. Horrez gain, eskola honetan bertan solfeo eta biolin ikasketak egin zituen, eta baita perkusiokoak ere. Hala ere, urte batzuetan dantza alde batera utzi, eta ondoren berriz ere hurbildu zen dantzaren mundura. Horrela, Gasteizen hasitako dantza ikasketak Bilbo eta Madrilen egindakoekin borobildu zituen, Solange Lefort eta Victor Ullate eskoletan urrenez urren. Askoak flamenkoa Gasteizen ezagutu bazuen ere, Granada izan zen mundu honetan barneratu zuena. Argi ikusi baitzuen flamenkoa bizitzeko Andaluzian egon behartzuela. Dantza honek dituen sentimendu, indar eta espresio gaitasunak erakarri eta bertan murgildu zen buru belarri. Han sentitu ondoren, Sevilla eta Granadatik ibili zen 8 urtetan zehar flamenkoaren munduan barneratzen. Dantza irakasle, Isabel Bayon, La Farruka, Farrukito edota Juana Amaia izan zituelarik. Harrezkero, barnean daukan bere duendea bilatzen eta ikertzen aritu da. Dantza disiplina honek baimentzen dion indar eta sentimendu guztia erakutsiz. Lan ezberdinak sortu ditu eta horrez gain klaseak ere ematen aritzen da. 2008 urtean bere flamenko kuadroa sortu zuen, La Pulga eta konpainia, eta ordutik ikuskizun ezberdinak sortu ditu. Hauetako batean, txalaparta izan zuen bidaikide, hain zuzen ere berriketan lanean. 2018an Fuego lana sortu zuen Gasteizko musika bandarekin batera, eta urte berean Voces al Viento lana, ondarrean egindako animazioarekin nahasten dena. Eta azken aldian,
2019 urtean sortutako Gorria ikuskizunarekin biran dabil. Bertan, Miren Amuriza bertsolariarekin batera egitasmo intimista sortu du, bi kulturen sentimenduetan sakontzen duena. Bi disiplina ezberdin, bertso eta dantza, bi emakumeren ahots eta gorputza, artea eta bizitza bi disiplina artistiko ezberdinetatik ikusten dutenak. Gaurkoan hemen dugu gurekin flamenkoaren indar gorria gurekin partekatzeko. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Askoa Etxebarrieta. La Pulga. Kaixo. Kaixo! Arratsaldeon eta gitorri. Kaixo. Arratsaldeon. Ikusten nauzue ondo, entzuten nauzue ondo? Zoragarri. Vale, ondo, orduan. Askoa, lehen galdera egingo dizugu. Horrela, zuzenean, bigarren kafeko kafe hutsa tarte honetan, arte eszenikoen protagonista gurera ekartzen ditugun honetan, lehen galdera, kafea gustoko duzuen ala ez. Holako esinplea da. Bani bai, asko gainera, eta goizetan gehiago. Kafezaleen garaipena bigarren denboraldi honetan. Bai, nik uste dut. Zalantzarik gabe, bai, posten gaitu. Bueno, eta esan behar dizuet, que asko gustatu zait, aukeratu duzuen musika. Antonio, bueno, ni ezagutzen diot pizka bat, eta da kriston musikaria, kriston pertsona, eta, bueno, kriston kraka. Bai, eta jarraitzen dugu, aura, eta egia esan, Kaparros bajistarekin egin zuen proiektu, hauek elkar ezagutu zuten Donostian, musikenen, lehen aipatu dugu Uriol Flores, nik Uriol Floresen bitartez ezagutunen Antonio Lizana, belaunaldi berdinekoak izan ziren musikenen, eta dagoeneko bazuen, saxoarekin jasa ikasi bai, baina flamenkoaren ganako joera ura, eta egia esan, ikerezko arrakatza eta gauzarrakari egiten. Eta, bueno, posten gara, kanturekin asmatua dugu. Bai, asko gainera. Gainera gu gaude berriketanen bigarren kreazioa sortzen, orain, estrenatuko dugu 2021ko ekainean, eta Antonio da produktor musikala. Wow! Bai. Osea, que laguntzen digu pillo. Ze ona. Bai. Aizuko ikusten dugu gorriz jantzita zoazela. Bai. Ikuskizunarekin zabiltzate alde batetik bestera, hemen agendan behin baino gehiagotan aipatu zaituztegu. Konta iguzu pixkat, nola sortu zen bertsoa, flamenkoa, miren zu, ahotsa, gorputza, lan honen inguruan? Bueno, gorria sortu zen batez ere mirenek idatzi zidalako, eta nahizu, zerbait flamenkorekin nahizuela egin, eta nahizuela egin zerbait nirekin, eta bueno, eta niri horrelako proposamenak egiten dizkidatenean, ni normalki del tirón, esaten dut baietz, ze asko ikasten dut proiektu hauekin, asko ikasten dut beste pertsonetaz, eta bueno, ni del tirón esan nion baietz, gu ez ginen ezagutzen horrela pertsonalki, baina, bueno, orduan hasi ginen pizkat lanean, bueno, lankukoek ere ematen dute beka bat urtero, eta orduan aurkeztu genuen dosierra, eta sortea auki genuen, eta eman ziguten beka. Orduan ja hasi ginen kreazioa egiten, eta denbora asko elkar, improvisatzen asko, gero ere ni gauzak asko, bueno, miren da flamenko sale pizka bat, ez? Ni bertso sale ere naiz pizka bat, baina, klaro, gero, mundu horietan sartzen zarenean pilo bat, no? Bueno, ikasten dituzu gauzak. Orduan adibidez, ni mireni irakatzi nizkion gauzak, miren niri irakatzi zizkidan gauzak, eta bueno, hor egon ginen kreazioa egiten, baina adibidez konturatu ginen, dena kreazioa egiterakoan, konturatu ginen gauza asko, flamenkoa eta bertsolaritza ere gauza asko dituela aman komunean. Azkenean dira kultura popularrak, herrikoak direnak, eta nik uste dut mundu guztian, baina azken mundu guztian, azkenean kulturin artean daude gauzak aman komunak guk imaginatzen ez ditugunak. Baina azkenean historian zehar kultur guztiak nahaztu dira. Orduan gauzak horiek geratzen dira.
Kultura ezberdinez ari zara, zu dantza klasikoan hasi zinen, uste dut dantza garaikidea ere probatu zenuela, baina agian ez zintuela hainbeste erakarri. Zer da flamenkotik erakarri zintuena? Bueno, flamenkotik gehien erakarri zidana hasieran, izan zen erritmoa, oinen jokuak, erritmoarekin, perkusioa, no? Gero ere erakarri zidan asko, oso apasionatua dela, oso salvajea, batzutan, no? Orduan hori erakarri zidan pilo bat. Bai. Nik egiatan beti onartzen dut hori, niri iruditzen zaidala flamenkoak daukan indar eta pasioa esan duzuna izugarriak direla. Niri izugarri gustatzen zait ikusteko. Dantzatunik adibidez ez daki dantzatzen, baina saiatzen naizen horretan ere ez, indar hori eta zoragarria iruditzen zait. Bai, niri batez ere hasieran hori erakarri zidan pilo bat. Bai. Begira, uste dut, badaukagula galderatxo bat zuretzat. Bai. Ez dakit prest daukagun dagoeneko. Eta hemendik ere zeo zer galdetuko dizu, orduan, begira, joan den astean izan genuen beste gonbidatu bat, gainera ezagutzen duzu, Olatze de Andres. Bai. Eta galderatxo bat utzi du. Eta urrengo asterako, zuri eskatuko dizugu noski askoa, beste bat urrengo gonbidatuarentzat. Oraindik ez dakigun orden, baina eskatuko dizu oianak. Orain, entzun Olatze Andresen galdera. Kaixo askoa, ezagutu zintudanean oain dela 2 urte, gelditasuna ikertzen zuen pieza bat zeunden lantzen. Bai. Eta oso interesgarria iruditu zitzaidan. Hain dinamikoa den dantzamota batean, gelditasunari edo pausari buruz buruketak egitea. Mugimenduan, denboraren tratamendua oso esentziala delako. Horregatik, urrengoa galdetu nahi nizuke. Ze ezaugarri berezi esango zenuke daukala flamenkoak denboraren erabileran? Ez dakit ondo zer erantzun. Denboraren ez dakit ondo ulertzen dudan galdera. Nola denboraren erabilera. Olatzeko zigun aurrekoan, bere urrengo ikuskizuna denboraren inguruan ikerketa batean oinarrituko zala, eta nik uste dut ere hortik datorrela agian, ez? Denboraren erabileran flamenkoak ze ezaugarri izan ditzakeen. Baina denboraren erabileran zer ez dut ulertzen ondo. Hain da zabala galdera, ze esaterako niri buruatzen zait, flamenkoaren musikan badago denboraren ikuspegitik oso konpasaren erabilera ezberdina. Baina uste dut berak askoz espazio zabalagoan galdetzen duela. Ez dakit, denbora kontzeptu filosofiko ez dela nik uste planteatu dela, baina esate baterako askoa musikaren ikuspegitik karratutasun edo zurruntasun hori ez dago hain markatuta, ez? Eta bazabiltzate hor beste konpas eta beste neurri batzutan dantzan, ez? Bale, a ber. Uste dut orain ulertu dudala gehiago. Bale, baitu, adibidez, flamenko barruan ritmoa da oso garrantzitsua. Osea, adibidez, flamenkoa dantzatzen ritmotik kanpoz bazaude da gertatu... Dakizu zengotariko kerrena. Hori da. Osea, irte de compás es lo peor que te puede pasar. Interesgarriago... Gero, non ikusiko dugu elkar, ez da? Joaten bazara konpasetik, gero haber non topatzen duzun elkar berriro, ez da? Hori da, noa esaten da, fallo txarrena edo egin dezakezuna. Osea, hobeto da adibidez, estenatokian jaustea, akompaz? Konpasetik kanpoan egotea baino. Eta gero hori dantzan barruan. Adibidez ja, bakarrik abeslaria eta gitarra dagoenean, pizkat ezberdina da, no? Bueno, azkenean ere dantzatzen zaudenean, musikari guztiak zure atzean daude edo jarraitzen dizute zuri, no? Baina hori, ritmo kanpoz egotea da txarrena.
Eta gero adibidez ere, ez dakit, flamenkoan adibidez, daude momentu, osea, abiadura batzutan igotzen da pilo bat, eta gero berriro jausten da dena, eta berriro doa oso lasai, no? Osea, ere, no, esaten da, bueno, esas o sea, que hay mucha, que hay bai, kontutan asko gaudela, bai. Bai, eske nire euskera batzutan da pizkat kilikolo, baina saiatuko naiz aldudan hobeto egiten. Baina batzutan geratzen naiz pizkat blokeauta hor aditzekin. Baina, bueno, eta ez dakiz zer gehiago esan denborari buruz. Gero hori ere denbora, hori gero ere egon zaitezke geldi, eta baina naiz eta geldirik egon gauza asko gertatzen dira. Hori adibidez da, pieza, olatz esaten duen pieza horretan landu genuena. Nola naiz eta zu geldirik egon, nola energia jarraitzen direla transmititzen. Eta naiz eta geldirik egon, energia ere dago. Sortzen da, dago hor, transmititzen da, bueno, eta ez dakit, eta zer gehiago esan dezaket denboraz. Bueno, adibidez, flamenkoan adibidez, bueno, flamenkoa urte gutxitan asko evoluzionatu du. Osa, adibidez, orain dela 20 urte egiten zen dantza eta gaur egun egiten dena, asko ezberdinagoa da. Asko evoluzionatu du dantza, gitarra eta dena. Zertan abaritzen duzu evoluzio hori, edo nola antzeman dezakegu kanpotik guk, besteok? Bueno, behitu, ez dakite, orain dela 20, 30, 40 urte, adibidez, zeuden dantzariak, adibidez batek igual, zeukan kriston oinak. Orduan, bere fuertea, edo ez dakit nola zan, ziren oinak, no? Gero igual beste bat zegoen, oso ondo erabiltzen zuena mantoia. Orduan, bere fuertea edo zen. Mantoia zen. Hori, ez? Osea, horrelako ezberdintasuna zegoen. Gaur egun adibidez, kontrolatu behar duzu dena pilo bat. Osea, adibidez, konpainian batetan sartzeko, no? Gaur egun, jende gaztea konpainian batetan sartzeko, euki behar ditu kriston oinak. Euki behar ditu, kriston besoak. Egin behar du denetarik, mantoia, teknikoki asko evoluzionatu du, eta gaur egungo dantzariak... Nola? Osoagoak edo kompletuagoak izan behar dute gaur egun dantzariek beraz. Disiplina guztiak askoz menperatuago izan. Hori da, eta lehen adibidez hori esen horrela, no? Bakoitza tenia como su fuerte, eta hori aldatu da, pilo bat, gaur egun. Eta adibidez ere, lehen oso gutxi fusionatzen zen dantza garaikidearekin, gaur egun askoz gehiago egiten fusionatzen da dantza garaikidearekin, orduan ere horretan formazioa eduki behar duzu, bueno, que aldatu da urte gutxitan, aldatu da pilo bat, baina pilo bat. Flamenkoan evoluzioak aipatu dituzu, eta nola ikusten duzu flamenkoaren egoera Euskal Herrian? Horrek ere garapen bat izan du, badaude ikuskizunak, badago aukera ikusteko, ikasteko, nola dago egoera hemen? Nik uste dut gero eta gehiago programatzen dela flamenkoa, gero eta gehiago ikusten da, jendea gero eta gehiago interesatzen da, ni klaseak beti izan ditut ikasleak eta jendeari asko gustatzen zaio, gero ere adibidez flamenkoa ez duena inoiz ikusi eta ikusterakoan, igual aurreratzen da ikustera eta hori, eta jendeari gustatzen zaio. Osea, niri jendea igual esaten dit. Eske ni ez dut inoiz flamenkoa ikusi, baina oso polita, eta da ohitutak ez gaudelako. Normala da, ere, eduki dugun situazioarekin, eta dena, eta bueno, adibidez niretzako Franco, no? Hartu zuen flamenkoa horrela, krak, y los coros eta horrela, eta sartu zuen produktu espainola bezala, no? Eta orduan
niretzako hori kalte handia egin dio flamenkoari. Euskal Hori Herrian, askotan, Euskal Herrian eta beste leku batzutan, ze azkenean Euskal Herrian asko erlazionatu da espainol kulturarekin, eta bueno, ni daukat beste iritzi bat, niretzako da gehiago andaluziarra, eta bueno. Hori entzun da nuenik ere, analisi hori ez, oso Espainiar estatuaren jazarpenarekin edo zapalguntzarekin lotu dela, hain zuzen ere hori, nodoaren garaitan eta frankismoaren garaian, bai flamenkoa eta bai kopla bera ere, eta kopla bezlariak ere, etengabe jartzen zirilako, eta hori pixkatez, inposizio horrekin lotu izan delako, eta orain, askotan aipatzen dugun hitza, dekonstrukzio kultura hori badator, flamenkoa kultura da, flamenkoa kultura ederra da, eta Euskaldunok maite dugu, baina egia da hor badagoela oraindik motxila eta zama hori, eta, bueno, joango gara uxatzen eta gozatu behar den bezala, ze badago gozatzeko. Apuntatuko gara ikastaro batera? Ni zuzenean jongo nintzateke. Askoa badaukazu baten hemen ingurun. Egorriarekin esaten duzu? Bueno, lehenengo ikastaro gorria ere apuntatuko dugu. Ikastaroak, barkatu. Bueno, beitu egon naiz Tolosan, orain dela gutxi, berdintasunekoak antolatutako ikastaro bat, eta egon naiz Tolosan, hilabete bat ikastaro bat egiten. Bueno, joaten nintzen ostegunetan, eta 8 orduko ikastaroa izan da, baina egin dut aurten, eta egin nuen aurreko urtean ere. Egiten duzun urrengo urtean. Eta apuntatzen gara. Bai. Nola dagoen Tolosako berdintasun saia, duela gutxi estrenatu dute sorginak ikuskizun, sorginak esposizio erakusketa zoragarri hori, azken hilabetean asko izan damen flamenko erakusten, den ataz ezkera enteratzen, batzutan garaiz bestetan berandu xamar, baina urrengorako tentu zibiliko gara. Hala ere hemen estudian lanak pilatzen ari zaizkigu. Tangoa ikastea, flamenkoa ikastea. Bueno, baina ikasteak politia da. Bai. Gu edo zertako. Ikastea da bizitzaren gauza politenetarikoak. Bai. Ikastea. Hemen gaude horretarako. Bizitzan gaude horretarako ikasteko. Begira. Batez ere. Guk egunen ikasten dugu asko saio hau egiten, eta saio ontako protagonistak entzuten, egia esan, ikaragarri ikasten dugu. Aizu askoa, zure izena nondi datorren kontatu galdi guzu, La Pulga, Arkakuxoa, mugikortasunetik dator, mugitzetik dator, edo bestela, edo zirikatzaia zarelako eta hor badago, aipatu gestuan esaera bat horren inguruan. Bueno, batez ere ez izena dator, txikia naizelako, estua, no? Eta oso nerviosa naizelako. Orduan hori jarri zidan lagun bat orain dela pilo denbora, eta bueno, lagun hau, ja ez dago gurekin, eta bueno, bere omenez batez ere, kriston laguna zelako, esan nuen, noizbait, dantzatzen hasten banaiz eta guzti hori, hau izango da nere ez izena, eta batez ere horregatik. Gira, zeumenaldi politia. Bai, Kristo pertsona, zen. Aipatu duzu 2021 estrenatuko duzuela, ekainean berriketan, baina aurretik egiten utela ikuskizun hau. Ze ezberdintasun izango ditu berri honek aurrekoarekin alderatuta? Ezberdintasunak da ikuskizun berria dela. Baina gu nahi genuen mantendu zen berriketanen esentzia. Gu gure lehenengo kreazioarekin uste dugu lortu genuela gure soinua egitea. Ez dakit ikusi duzuen berriketan zuzenean edo ez, baina ez dauka zerikusirik flamenko tradizionala ikuskizun batekin, eta ez dauka zerikusiri ere euskal kulturaren ikuskizun batekin. Orduan, gu pentsatu genuen, lortu genuela gure esentzia eukitzea, eta gu nahi genuena zen beste ikuskizun berria osoa egitea, baina esentzia, gure esentziarekin, gure esentzia mantentzea. Eta orduan hor gaude saiatzen,
eta adibidez, bueno, ikuskizun kreazio honetan laguntza bat jaso dugu, orduan, bueno, egongo dira argiak, adibidez, bestean ez geneukan argien diseinua, orain egongo dira argien diseinua, egongo dira ere proiekzioak, egongo dira ere Miren Amurizaren letrak, osea, letrak izango dira originalak ikuskizunaren txat, bueno, gauza batzuk aldatu dira, esan dezakegu, nola laguntza bat jaso dugu eta hori, bueno, pizkat, saiatu gara pizkat profesionaltasun gehiago emateari, ze lehenengo kreazioa, bueno, ez genuen inungo laguntza, dena egin genuen guk, eta bueno, orduan adibidez, batzutan jendearekin kontatzeko, eta ezin baduzu ordaindu jendea, eta horrela, ezin duzu beraiekin kontatu, no? Baina, bueno, gu saiatu gara pizka profesionaltasun gehiago ematen ikuskizunari, ere daukagu, ere egongo da Antonio Lizana produktor musikala bezala, ere egongo da Leonor Leal flamenkoko kriston dantzaria ere laguntzen koreografiaekin, eta bueno, eta orduan, profesionaltasun pizka gehiago, saiatu gara profesionaltasun pizka gehiago ematen, baina nahi duguna da berriketanen esentzia hor egotea, osea, jarraitzea, eta Eta noiz izango dugu, noizago aurre ikusita, estrenaldi hori? Data? Hori estrenatu behar dugu Gasteizen 2021ko ekainan. Ekainan. Urte betetzea pari edarra. Ordurako edo Gasteizera joateko aukera izango dugula. Espero dugu baietz, no? Ja daude bakunak eta hori ja ateratzen, que hay un... Bueno, daude ordenakean hor ateratzen duen lehenago. Bueno, eta aipatu dugu gorriarekin zabiltzatela, asteburu honetan ere arituko zaretela, eta lehen aipatu duzuzuk, ez? Badagoela jende asko esaten duena, nik ez dut inoiz ikusi flamenkoa zuzenean, baina ze polita den, nola animatu norbait zuen ikuskizuna ikustera joan dadin? Bueno, nola animatu, ikuskizuna oso interesgarria da. Adibidez gu ere saiatu gara, gu nahi genuen ere Mirenetan hijo, ez dakit oso ondo ikusten hau zuen, segero argi gutxiago dago, baina bueno. Lasai. Vale, venga. Osea, gu nahi genuena ere ikuskizun honen bidezen ere gauzak esatea, no? Eta gaur egun gertatzen diren gauzen aurrean gu ditugun emozioak eta sentipenak eta horrela ikuskizun horren bitartez ere transmititzea, no? Orduan, bueno, letrak dira oso potenteak, ze gauza askotaz hitz egiten dute, eta dira oso potenteak, Mirenek idatzi ditu guztiak, eta gero, bueno, dantza dago, Miren ahotsa da superpolita, dago indarra, dago suabitatea, ez dakit nola esan hori euskeraz. Gozotasuna. Gozotasuna, dago indarra, dago kriston nahasketa bat eta batez ere hori ikuskizun esaten duena eta dena oso, bueno, ni zer esango dizut, baina niri iruditzen zait oso interesgarria, ze hainbat gai ezberdina ukitzen ditugu eta emakumea, violentzia, errefuxatuak, beltza, zuria izatea, bueno, baina bai, ni animatzen diot jendeari ze oso interesgarria, eta da oso gauza ezberdina, momentuz, no? Bai, ni egia esan konbentzitu nauzu, eta askotan hemen aipatzen ditugu horrelako gaiak, ez? Kulturak balio duela horrelako gaien inguruan hausnarketa sortzeko, jendea ere anima dadia holakoak ikusi, eta gero, pentsatzera, eta holako gaiak tratatu egin behar dira, eta nik nahiko uste dut, esan dugu asteburu honetan, kuartangon duzuela. Bai, baina hori atzeratu eginda. Eta sopelakoa sopelakoa, larunbatekoa, ostiralekoa barkatu.
Hori sopelakoa egingo dugu, bai, bihar. egingo duzue. Bueno, Bihar 7:00, baina kuartangokoa atxeratu da, ze kuartango, eskeni bizitzen naiz kuartangon. Bai, eta orduan, dira, baiara bat da, baina dira herri oso txikiak, eta orduan dauden neurriekin eta horrela, pentsatu dute hobeto dela pizkat atxeratzea, eta horrela igual etorri daiteke jende gehiago, eta gauzak horiek. Bueno, horrela ibiltzen gara ikuskizunekin azken aldian. Atzeratu. Bai, hau da normalitatea. Daukagu normalitatea. Agian horrela gu etorkizunan hurbil gaitezke kuartangora. Ze berez ezingo genuke orain, ez da? Hori da. Orain txe ezingo genuke. Bueno. Orain... Guk beti txarrenari honena ateratzen. Bai, beharko, ez da? Asko ikusializateko itxaso aldara jo beharra dago, sopelara. Eta itxaso aldetik sortutako doinu hauekin ere agurtuko dugu. Viento de la mar. Txambaoko marirekin abesten du Antonio Lizana. Datorren urteko ekainean estrenatuko duten, La Pulga Flamenkoren proiektu berri horren ekoizlen musikalaren abestia horrekin, akaso agurtuko dugu, eta azken alderat egiteko aukera badaukagu, Nahi duzu bezala? Agurtuko dugu, Asko Etxebarrieta, mila esker, denbora zer den galdetu dizulen Olatze Andresek, eta denbora badakizu zer den, gurekin komunikatzen hasi eta dagoen argitik orain dagoen iluntasunera gertatzen dena. Eta denbora, ekainera bitarte itxero marko duguna ikuskizun berri hori ikusteko, baina sopelara hurbiltzea duenak, badaki itzordu ederra duela, datorren ostiralean, bihar alegia, gorria ikuskizunarekin. Agurtuko dugu Asko Etxebarrieta, mila esker, eta plazer dela, ester arte. Mila esker zuei, gutaz gogoratzeagatik. Eta esan dizue beste gauzatxo bat horrela oso askar. Beituk, urrengo astean egongo gara adibidez, abenduak 3 gaude Astigarragan, abenduak 4 gaude Basaurin, gero ere 17, 18 eta 19 orain ez dut agenda hemen, baina ere egongo gara Busturian, Irunen, eta ere oso askar, que beitu, nago ere eskelen geratu naiz gogoekin. Nago ikerketa bat egiten flamenkoaren origen. Nola esaten da origen? Jatorriari buruz. Eta adibidez, niri kontatu didatena, beti, hori, jitoak zetozela indiatik, eta horrela, no? Baina inoiz, ez didate itzegin kultura afrikarraren influentziataz, ez? Eta kultura afrikarra dauka ijitoen kultura bezain influentzia oso garrantzitsua da ere. Baina adibidez, niri ikastolan eta ez inun, esan didate adibidez, Espainia kriston kristo esklabista herrialde zela, hori ez digute inoiz esan, ez digute inoiz irakatzi hori, eta orduan zer gertatzen da, hori, Espainia esklabista zela, eta 16 garren mendean, 17an, 18an, Andaluziako 10% edo 15% populazioa beltza zan. Eta kriston influentzia eukidu hori flamenkoaren barruan. Hori adibidez ere, frankismoan eta horrela, ez zuten kontatuz, beti okultatu dute, beti saiatu dira ez esaten. Eta bueno, que nahi nuen hori esan, ze eskeni flipatzen ari naiz guzti horrekin. Eta bueno, da bakarri puntualizazio bat. Eta hori, eta que mila esker gutaz gogoratzeagatik, niretzako kriston plazerra izan da, benetan. Guretzat ere bai. Askoa, ekainera bidean ikuskizun berri hori etorri barko duzu Tolosara gurera, eta aipatu barko diguzu flamenkoaren inguruko ikerketa horren inguruan, beste hainbat gauza, ze ziur gauza aski interesgarriak ere, topatuko ditugula, eta hainbat mito desegiteko eta beste puntu batera eramateko aukerari izango dugula. Bai, super interesgarria, benetan. Mila esker, izan ondo. Agur. Zuei, agur.
bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Mila 1971an gaurko egunez The Kinks taldeak Muswell Hillbillies publikatu zuen. Hor blues, vodevil eta estatu batuetako sustraitako musika nahastuz edo, sortutako diskoa, eta diskoari izen ematen dion kantu hau. Guk aurrera egiteko, bere urterik onenetan zen orduan The Kinks, edo Kinks taldea, eta gaurko egunez, esan da bezala, kantu hau, barruan zeraman diskoak aleratu zuten. Till the day I die, they'll move me up to Muswell Hill tomorrow. Photographs and souvenirs are all I've got. They're gonna try and make me change my way of living, but they'll never make me something that I'm not. 'Cause I'm a Muswell hillbilly boy, but my heart lies in old West Virginia. Never seen New Orleans, Oklahoma, Tennessee. Still I dream of those days that I ain't never seen. They're putting us in identical little boxes. Eta hemen entzuleak pentsatuko duzu, ondo pasatzen duten bigarren kafe giro daukate. Ez musika igo mikrofona jetxi, oiana eta guiurin erik sartzen ari. Gezurra. Gezurrutxa. Edo zin egunetan agertuko naiz, zera, ahoa bete onda. Ez hainbesterako ere ez da? Ez hainbesterako ez. Nola zan esaldia, esan, itxasoan gertatzen dena lurrera dakarrenak ahoa bete onda ramaitzeko arriskua badu, ez da? Nolako hitzen bat aldatuko nion, baina... Atzo amaitu zan ondarraoak! Papo, bukatu da. Bueno, zuk esan dezu bukatu dela, eta ez duran jarraitzea gainera. Ez dut hori esan. Zeratik iten dezu hau inigo? Pixkat, zuzenan esan dezu, entzun dute, entzuleek. Bai. Gauzak argituko ditugu, ez du hori esan, nien naiz goiuri bezala, tergibersatzen hasiko. Ez dakizu hemen, gero janari nola kontatzen dizkien gauzak. Baina, bada sareetan, telesaia amaitzen ikusi eta bigarren denboraldi baterako eskaera egin duenik, bigarren denboraldi baterako aukera ireki ikusten duenik, esanik trama irekirik ikusi dut oraindik. Baina ez dakit denboraldi oso baterako mango. Lukeen dago jurik esan du ez, banien hau horrekin adoz, eta gero esplikatuko dut. Bida, iritsi da momentua. Gauzak gozatu behar diren bezala. Eta hau zan 4 ataleko telesail bat, imaginatzen dut 4 ataleko telesail bat izateko pentsatua zegoena, itxi da traman ere ustez, behintzat nagusia, eta nik eratuko nitzake horrekin, ze gauzak luzatzea arriskutsua da. Eta telesail askorekin ikusi dugu hau, asko luzatzen dituzte gehiegi, bai jendeak eskertzen dulako, baina gero kalitatea mantentzea ez da inerrexea. Orduan, nik zeingo nuke, hartu lantalde guztia, hartu Koldo, hartu nahi badezu Nagore, Neko, guztiak. Eta beste telesail batin. Ze, bueno, ez aktoreak bakarrik hor teknikoki, bai, argazki gintza, eta, bueno, musika ere, oia epatu behar dugu. Bueno, oso ondo inda dagoela iruditu zait. Orduan, lantalde horrek beste telesail bat egiteko, eta hortaz disfrutatuko dugu, baina niretzat hola borobil geratu da. 4 atal, jak, itxi dugu, eta
oparitxo txiki honekin, gozatzeko aukera izan dugu. Esaten da ez, perfume txikiak, perfume honek barkatu, frasko Bai, txikietan, egia da. ez? Pixkat hori da. Bai, baina, badiote ere ontzi berak venenoa ere badaramala. Egia esan ni adostuekin, ados goiurirekin niretzat, egia da tramatxoren bat hori irekita geratu dela, trama nagusia ez, baina iruditzen zait berez gidoitik badagoela hor bir sortzeko eta denboraldiko aukera. Hori bai esan beharra daukat, nire ustez, lehenengo denboraldi honek, bakarra izan bada, telesail honek izan duen ahulgune edo zailtasun nagusia, niretzat pelikula baterako pentsatutako gidoi eta tramatik lau atal atera behar hori, edo behintzat sentsazio hori eman dit, akaso kolduri galdetuko genio esango luke ez, baina nik sentsazio hori bai izan dut. Benetan hirugarren atalean hasi dela gertatzen seria, telesaia, eta noski, lautara luzatuta ere, hor gabezian emat ikusi badiogu, bigarren demoraldi bat luzatzeak akaso ez lukela zentzuri. Ez ez pasatu den hemen, Nahaztu India, Cold Almandoz eta Martin Scorsese. Bum! Bum! Nahaztu India, Cold Almandoz eta Martin Scorsese. Cold Almandozekin du telesail bat, nire ustez, pelikula moduan, gian hobeto zena, eta pelikula inordez telesaia egin du, eta Martin Scorseseri, The Irishman pelikulakin, pasazitzaion kontrakoa. 3 ordu eta pikoko pelikula bat intzula, 3 ataleko telesail batin beharren. Orduan, hor India gurutzatu, eta Nahaztu India. Martin Scorsese. Entzuten nahi batzea. Deitu... If you are listening to us, call do, Almandoz. Baina. A ber, izugarri gustatu zaigula, Flipatu indigo. Baina ega hemen nola txikikeita... Bai, abiatu gara pixka txarretik, baina bum, zoragarri. Bum. Nik uste oin arte, Euskal Telebistak etzula olako ezer eskaini, eta hori azpimarratu behar da, eta sekulako lana egon dela atzetik, esan dezu bezala, bai aktore aldetik, teknikoki, argazkian erirutu zait zoragarria, planuak, argiak, soinua bera, aktoreen lana, zuzendaritza, aktore zuzendaritza ere bikaina, nik uste hori aipatu behar dela. Bai. Eta zoriontzekoa dela, eta olako lanak egin ditzakegula, eta egiten jarraitu nahi dugula. Eta balio duela, aldarrikatzeko, publikoak, edo ikusleek badaukagula kriterioa. Eta kriterioa eta horrelako fikzioen beharra. Noski. Zegoela, ze gertatu da, estrenatu zen, eta, Twitter behintzat, erotu egin zen, eta erotu egin da asteazkenero atalauekin, ze horrelako telesain baten gozez edo egarriz ginen denak. Bai. Eta nola ezkinen egongo eta nola etzen gaitasunek egongo hau egiteko, Estatu Espainiarrean azken urtetan egin diren filme honenetako batzuk, desente batzuk, euskal produkzioak izan baldin badira. Eta hor, euskal industria oso baten indarguneak eta gaitasuna oso agerian geratu izan dira. Eta beti pentsatu izan dugu, horrelako gaitasunarekin zinematik egindako telesail fikzio bat, egia da hor, inbertsioat egin behar dela, por cierto, badakigu Patriak zenbateko kosto izan duen? Saiatu naiz, baina ez dut aurkitu. Ez, erreferentzia bezala, ze badakigu Koldo Almandozek esan zuela Patriako telesailaren atal baten prezioarekin egin zituztela 4. Laurdenarekin. Atal baten laurdenarekin, esan zegoen. Laurdenarekin denak ez, laurdenarekin bat. 4 baten parean. Ez dut uste, Aurrekoan esan zuen egunkari batean erdiarekin. Telesail, Patriaren atal bateko aurrekontu erdia, horrelako zerbait. Horrelako zerbait. Dena den, nik uste dut, edo itxaropen haugat. Izango dela pixkat euskal fikzio, fikzioan ezakite euskal telesail gintzan, mugarri, ez da? Bai, noski. Hori nik uste aurreneko atalaren ostean aipatu genuen, ez? Mugarri joera hori hartzen geniola. Eta batez ere hori teknikoki aipatu dituzen alor guzti horietan musikan, Aitor Etxebarriak egin duen soinu banda ere oso ederra da. Menari ganatuten bere aipatu genuen hau ere, Nilis Part 1 diskotik bakant kantua. Baina, bai, oso zaila da ezer txarrik aurkitzea edo kontrasko egitea. Venga, azkar. Aukeratu gauza bat asko gustatu zaizuna.
Telesaiokoa. Niretzako poetika. Oiana? Niretzat planoak. Neri off ahotsa. Bai, ere bai. Ze badakite ondala hor pixkat ezabaida, jendeari, askotan entzaio gustatzen, baina nahi pila gustatu Nere gustatu zait. Gustatu zait, eta bueno, telesaila esanez, faotxak esantzun, faotxak ez zaitu gustatzen, nila horren gantzatu nintzen. Nik zano baina ze, marabili, dau. Nola esaten du, ez ditut gustoko faotxekin hasten diren telesailak. Horrelako zerbait, ez da? Bai. Bueno, ze esaldi utzi dizkigun telesail honek. Atzore, bazegon bat bolo-bolo saretan zebilen, Bueno, atzokoa, eske, hoi izan zan telita, Eta desagertu zenetik, Euskadi ez da toki segura. Bai, egia da. Esaldi hoi. Bai. Baina baki zein gustatu zaiten gehien. Zein? Saiatu oroitzapenak besarkatzen. Wow, Saiatu oroitzapena besarkatzen. Baina hori atzu izan zen, ez da? Bai ba? Bai. Bai. Uste zu bani, txokolanak inatatzen zela, eta berriz. Ez ondo iruditzen zen, baina esaten hori oso gertukoa. Eta bukatu da, baina badator beste telesail berri bat, Eta oso interesgarria da nik uste jendea ere ikusteko irrikitan egon gala. Bai. Zuk uste dezu goiuri Zera. Ahotsarekin hasiko dela berria bere? Entzengo dugu, inor orainik hasi ez bada, nola abiatzen den ondarrauak. Itxasoak, ekaitzak baliatzen ditu gizakiok kendu diogun eremua berreskuratzeko. Eta aldi berean, bere uretara botatakoak itzuli egiten ditu. Entzongo dugu geroago, ze hau ez da bilatzen genuen hasiera hori. Geroago noiz? Ez dakit. Ez dakit kontatu zen. Agurtzeko ordua dugu iaia. Agurtzeko ordua dugu iaia. Bueno, badatorrela telesail berria. Azkar. Altsasu, abenduaren 9an. Da Altsasuko 8 gazten historian oinarritutako kontakizun askea. Hori esan beharra dago, bazpa ere. Eta, bueno, batez ere, azpimarratuko ditu auzipetuen sentimentuak. Eta hor dauzkagu adibidez Jon Olivares, orain Patrian ikusi dauna, Asier Orue Sagasti, Akelarren ikusi berri dugu, nire aitaren etxean, Goenkalen, Nikola Zalduegi, Goazenen, zen gehiago, eski jende pila dago, Aia Cruz ikusi dugula baita Noran edo Anen, eta Julen Jimenez. Erik Probantza, Ondarrabaken. Julen Jimenez, El silencio de la ciudad blanca ikusi dugula. Miren Arreta utzi zure mezua seinalean ondo. Noski. Andera Zurmendi, hil kanpaiak baita estrenatu berri den filmean agertzen dela. Bueno, sekulako familia elkartu dute hor. Eta, bueno, gaia badakizue, Altsasuko auzia, uste, bueno, gertutik ezagutzen dugula denok, eta interesgarria izango dela. Beste fikzio bat, hor dago euskal fikzioa atope. Alardea bukatu zen. Ondarraua gero eta Ondarraua bukatu da. Baina ez dadia izan 2020ko zerbait, favorez. Hori. Beno, esan dakoa. Tofa hauts batekin hasten diren istorioak. Eta are gehiago gorroto dut, kresala eta gasolinaren usain hau izango dela, oroituko dudan, azkeneko gauza. Horrelaxe hasten da ondarrauak ikusi ez duenak oraindik badu aukera EITB nahieran konsumitzeko da ikusteko. Eta oraina, ustet gaur bakarrik, ETB-en, nahieran. Pelikula txarra, Koldo Almandozek, azken zinemaldian ez, duela 2 zinemaldi, 2019an orkestu zuen filma, ederra, eta badu asko ondarrauaken estetikatik, hori ere kontuan izan beharra daukagu. Eta izen berri bat jarri behar diogu estetika honi. Euskandinavia. Euskandinavia. Eskerrak bota dozun beste lorko horapio dudak eratuko zitzaizun hitz horietakoa da, Bai. Konsumitu Euskandinavia eta Euskandinavia ez dena, Koldo Almandozen telesaiak zinea, eta badator esan da bezala Altsasuren inguruko telesail hori, buka aurrera Altsasu honekin, besarkada senide eta Altsasutarrei. Oraindik ere badalako asko sufritzeko eta bidegabekeri honen inguruan hausnartu eta ez dakit ikasteko zerbait ote dugu. Baina guk agurtu egin behar zaituztegu, bigarren kafeak onda bigarrena egin du, gureak egin du, ez dakit inora gertuko dena ondarrez eta oraindik. Lur naiz. Baina agurtu zaituztegu Oiana Mariorena, mila esker.
zuei. Inigo desagertzen bada, ez gara hoian aten izan. Ez, gu. Listo, agur. Aio! Agur! Izan ondo, hori bihar arte. Bihar arte. Hemen bali manaiz, ustela, bakamu. Eta zuei, eskerrik asko, bigarren kafean hor naiz irratiaren uinen bestaldean, izateagatik. Bihar gehiago arratsaleko, 4:00 aurrera. Haze saiotzarra daukaguna bihar. Bihar daukau. Kontatuko dugu edo. Ez. Agur! Aurpegia, zurrari egia. Aurrera jasu. Keep calm and bigarren kafea.